Eguerdion guztioi, ni Larritz Gaztaina Garantzamendi naiz, kardiologia zerbitzukoa. Eta, lehenik eta behin, zorionak Basurtoko Unibertsitate Ospitaleari, osasun formakuntzan mende hurrena bete dunen honetan, eta bigarrenez, eskerrik asko hitzaldi hau emateko gonbita luzatzeagatik. Nik elektrofisiologiaren inguruan hitz egingo dizuet, eta elektrofisiologia kardiologiaren atal bada, zeinetan ardatza edo oinarria bihotzaren aktibitate elektrikoa den. Elektrofisiologiaren inguruan aritzen garenok, arraimen unitate bezala funtzionatzen dugu. Hemen diapositibaren eskuineko aldean, hizpide izango ditudanak daude idatzita. Lehenik eta behin elektrofisiologiaren orokortasunei buruz arituko naiz, eta ondoren, gure eguneroko jarduera klinikoan egiten ditugun bi prozedimenduren inguruan pixkatxo bat sakonago mintzatuko natzaizue. Hasierari helduko diogu orokortasunekin hasiko gara. Oso azaletik bada ere, arritmia unitate baten funtzioak, arritmian diagnostikoa, arritmiak dituzten paziente horien jarraipena, eta nola ez arritmia horien tratamendua, edo paziente horien tratamendua egitea izaten da, bereziki arritmiei dagokienez. Eta horrez gain, ospitaleko sinkopunitateen taldekide ere bagara. Arritmia bat defini daiteke erritmo sinusal normala ez den edozein erritmo bezala. Eta horretarako edo arritmia bat identifikatzeko gure oinarrizko lan tresna hamabi deribazioetako elektrokardiograma bat izaten da. Arritmia hitzak berak ez du patologia adierazten. Hau da, posible da arritmia ez patologiko baten aurrean egotea. Irudian daukagun arritmia sinusala du kasu. Batzuetan, arritmia erritmoa geldoegia denean agertzen da, eta horiei talde bezala bradiarritmia deitzen diegu. Kontrako geran, erritmoa azkarregia denean, takikardia baten aurrean edo takiarritmia baten aurrean gaudela esaten dugu. Beste kasu batzuetan, erritmoa sinusala izan daiteke, baina elektrokardiograman paziente horrek arritmiak izateko arrisku handiagoa daukanaren zantzuak ikus daitezke. Adibidez, kasu honetan, paziente honek bide gehigarri badauka eta horrek arritmiak izateko erraztasuna ematen dio. Arritmien beste sailkapen bat QRS-en iraupenen araberakoa izaten da, eta kasu honetan QRS estu eta zabaleko arritmiak desberdintzen dira. QRS zabaleko arritmien jatorria normalean ventrikuluetakoa izaten da, eta hauek dira arritmiak gaizto bezala ezagutzen direnak, edo gaixoaren edo pazientearen heriotza sor dezaketenak. Dena den, eta argazkiko irudi hau bezala, QRS zabaleko arritmia guztiak ez datoz ventrikuluetatik. Eta azkenik, elektrokardiograma batzuetan, paziente batzuek arritmia gaiztoak edo bat-bateko heriotza izateko arrisku handiagoa dutela erakusten digute. Eta paziente hauek ere gure unitatean jarraitzen ditugu, naiz eta askotan arritmiarik ez duten izaten. Diagnostikorako, oraintsu esan dudan bezala, gure oinarrizko lan tresna elektrokardiograma bat izaten da. Baina askotan arritmien iraupen jakin bat izaten du, edo mugatua izaten du, eta ez dugu denborarik izaten tarte horretan elektrokardiograma bat burutzeko. Oztopo hori gainditzeko tresnetako bat holterra izan daiteke. Holterrean egiten dena da, elektrokardiograma grabatzen da, baina denbora tarte zehatz batean. Adibidez, 24 ordutako holterrak egun oso bateko elektrokardiogramaren grabazioa baimentzen digu. Baina hori horrela izanik, arritmia baten diagnostikorako erabiltzen dugunean, hori erabilgarri izango da, baldin eta paziente horrek arritmiak egunero paidatzen baditu. Eta, ostera, ez da erabilgarri izango bestelako kasuetan. Kasu horietan, erabilgarriagoa izango litzateke iraupen luzeko holter bat erabiltzea. Hemen ikus daiteken bezala. Hemen. Kasu honetan, horrelako tresnek 3 aste edo hilabeteko elektroaren grabazioa baimentzen digute. Bestalde gaur egun, gero eta sarriago erabiltzen ditugu horrelako gailu elektronikoak, pazienteak berak izan ditzakeenak, eta mugikorrarekin lotuta PDF-ak sortzeko gai direnak. Elektrokardiogramaren deribazio bat edo batzuen PDF-ak sortzeko gai direnak. Oso gailu errazak izaten dira normalean, txikiak, eramangarriak, eta kasu honetan bezala, pazienteak sintoma dauzkanean, atzamagarrak 30 segunduz bere gainean jarrita,
hemen ikus daiteke bezalako elektroa sor daiteke. UPDC-an bilakatzen da eta guregana iritsi daiteke. Eta, bueno, errojuek ere antzerako baliabideak dituzte. Hori nahikoa ez denean, edo, bueno, adibidez, paziente batek konorte galerak dituenean, edo arritmia gaiztoak izateko aukera handia dauzkanean, monitorizaziorako erabiltzen dugun beste tresna bat, larro azalpeko holterra izaten da. Oso gailu txikiak dira, injektatu egiten direnak, eta, bueno, azalaren azpian geratzen dira, egia esan kasu honetan asko nabari zaio, normalean ez da hainbeste nabaritzen, eta, bueno, gailu hauek programatu egiten ditugu, maiztasun zehatz batetan, eta, bueno, parametro zehatz batzuk graba ditzaten, eta gainera, horrelako gailu txiki bat ematen diogu pazienteari, sintomak dituenean sakatu eta atzera grabaketa egin dezan. Jarraipenean, bueno, baita diagnostikoan ere oso garrantzitsua izaten da pazienteak zer nolako sintomatologia kontatzen digun. Dena den, normalean, arritmien pronostikoa bihotzaren egituraren araberakoa izaten da, edo egituren asaldura eta asalduraien larritasunaren araberakoa izaten da. Eta horregatik, jarraipenean edo bai eta hasieran oso ohikoa izaten da, irudi probak eskatzea paziente hauen jarraipena ondo egin ahal izateko. Larroazalpeko holterrak eta markagailu bat eta desfibrilagailuak gaur egun urrutiko monitorizazio bidez jarraitzen dira. Kasu hauetan, pazienteari honelako gailu bat edo baliokide bat ematen zaio, eta gailu hau etxean izaten du pazienteak. Normalean, lo egiten duen lekuan jartzeko esaten diogu, gailu honek, pazienteak barruan daraman gailuaren informazioa hartzen du, eta guri igortzen dugu web horri batera, hurrengo egunean ikus ezagun. Eta, kasu batzuetan diagnostikoa ematen digu, eta beste batzuetan, adibidez, desfibrilagailu honen kasuan bezala, pazienteak arritmia ventrikular bat izan duela ikus dezakegu, eta desfibrilagailuak nola lan egin duen ere bai. Eta, honek pazientearen jarraipen estua egitea baimentzen digu, eta, tratamendua behar bezain pronto aldatzea. Eta zergatik tratatu behar dira arritmiak? Orokorrean esaten da, 3 arrazoi daudela. Bat, sintomatologia izango litzateke, arritmia sintomatologia oso anitza izan daiteke, batzuek ez dute arritmiari sentitzen, eta beste batzuetan, bizitza kalitatea guztiz baldintzatzen diote. Beste bat, pronostiko izango litzateke, arritmia batzuek bat-bateko heriotza izateko arriskua areagotu dezaketelako, edo bihotzaren funtzioaren galera eragin dezaketelako. Eta azken arazoa, arazo posibleak ekiditea izango litzateke. Eta, honen adibidea izango litzateke, fibrilazio aurikularrean erabiltzen den ahobidezko antikoagulazioa. Tratamendua egia da oso desberdina dela arritmia hori erritmo geldo edo bradikardia bat bada edo takikardia bat bada. Bradikardien aurrean gaudenean, beti ere bradikardia horiek ez badukate kausa itzulgarririk eta tratamendua ezarri behar bada, daukagun tratamendu aukera ia bakarra taupada markagailu bat ezartzea da. Horrela, taupada markagailuak paziente horren erritmoa nahikoa ez denean erritmo hori emango dio pazienteari eta horrela hobetu egiten da. Ostera, takikardien alorrean, aukera gehiago dauzkagula esan genezake, farmakoak erabil ditzakegu, gure kasuan gehien erabiltzen ditugun farmako antiarritmikoak izaten dira, edo behin betiko tratamendu bat eskaini diezaiokegu pazienteari. Normalean, kateter bidezko ablazio bat izaten dena. Kateter bidezko ablazio bat egiteko, izenak berak dioen bezala, kateterrak sartzen ditugu bihotzean, normalean zain femoralaren bitartez, eta, bihotzeko aktibitate elektrikoa aztertu ostean, arritmia hori sorrarazten duena ezabatzea izaten da helburua. Beste kasu batzuetan, pazienteak arritmia hilgarririk izan duenean, edo arritmia hilgarriak izateko arrisku oso altua duenean, desfibrilagailu bat ezarri behar izaten zaio. Desfibrilagailu bat, taupada markagailu baten antzeko gailu bat litzateke, larroazalaren azpian jartzen dena, baina kasu honetan, erritmoa emateaz gain, arritmia azkarren aurkako tratamendua egitea baimentzen digu. Bai estimulazio bidez edo bai deskarga elektriko bat eginez. Hau da gure egunerako jarduna, batez ere kateter bidezko ablazioak egitera dedikatzen gara, horretarako elektrofisiologiko laborategian lan egiten dugu, eta lehen esan bezala kateterrak bihotzera sartzen ditugu, eta guke ikusten dugun elektrizitatea izaten da bihotzaren barruan erregistratzen dugun aktibitate elektrikoa. Behin arritmia sorrarazten duen hori identifikatzen dugunean, kateterraren puntak gaitasuna dauka energia iturri batez ehun horren nekrosia sortzeko. Esan dudan bezala, ospitaleko sinkopunitatearen partaide ere bagara,
Sinkopea edo konorte galera iragankorra oso kontsulta motibo arrazoi ohikoa izaten da. Eta, talde honen xedea izaten da, talde disiplinarre anitza izaten da, eta, dauden baliabide eta tratamendu egokiak erabiltzea. Eta beharrez diren ekintzak ez egitea. Kardiologiaren aldetik, batez ere arrisku estratifikazioari begira garrantzitsua izaten da, jakitea ia zein sinkope izan daitezken larria paziente baten bizitzarako. Eta, guk orokorrean baloratzen ditugunak, elektrokardiograma, zen karotidoren masaia egiten dugu, ez beti, mahai baskulatzailea, hau dago gure kargu, eta gero azterketa elektrofisiologikoa egin behar denean ere, guk egiten diegu. Onarte lehenengo zatia, eta orain, nahiko labur, egiten ditugun bi prozedimenduren inguruan mintzatuko natzaizue. Lehena fibrilazio aurikularraren kateter bidezko ablazioa izango da. Fibrilazio aurikularra, gehienek jakingo duzuen bezala, gaur egun ikusten dugun arritmiarik ohikoena da. Eta, bere diagnostikoa elektrokardiograma bidez egiten da. Esaten da, arritmia irregularra dela. Ez dago, antolatutako aktibitate aurikularrik eta gainera QRS-ak irregularrak dira beraien artean. Adierazpen kliniko oso desberdinak izan ditzake, eta, naiz eta aurikuletako arritmia bat izan, mortalitatea asko areagotzen du, batez ere koagulo txikiak edo eta embolismoak sortzeko gaitasuna daukalako. Eta naiz eta gehien ikusten dugun eta tratatzen dugun arritmia izan, sortzen duen mekanismo elektrofisiologikoa oraindik ez da ondo ezagutzen. Baina naiz eta mekanismo elektrofisiologiko zehatza ez ezagutu, onartzen da fibrilazio aurikularra arritmia eragiten duten hasierako inpultso edo trigger eta mantenurako derrigorrezkoa den sustrato aurikularraren arteko harreman estu baten ondorio dela. Normalean, hasierako trigger hauek edo hasierako fibrilazio aurikularra eragiten duten inpultsoak birikaztainetan egoten dira. Izan ere, birikaztainak eta birikaztain hauek aurikularekin duten arteko lotura eren ezaugarri elektrofisiologiko eta anatomikoek egoera edo une hauek oso arrendogenikoak izatea baimentzen du. Sustrato aurikularra aldiz, fibrilazio aurikularra dagoenean, aurikuletan ematen diren aldaketan egiturazko aldaketa elektrofisiologiko eta autonomikoek fibrilazio aurikular horren mantenurako beharrezkoa den eszenatokia sortzen dute. Fibrilazio aurikularraren sailkapenik ohikoena denboraren araberako sailkapena izaten da. Eta horrela, fibrilazio aurikular paroxistikoa, iraunkorra, iraupen luzeko iraunkorra eta behin betikoa berez ditzakegu. Sailkapen hau da gehien erabiltzen dena eta gainera garrantzitsua da mekanistikoki eta tratamenduarekin ere erlazioa daukalako. Eskuineko grafiko honetan ikus daitekeen bezala, hasierako fasetan edo fibrilazio aurikularra paroxistikoa denean, garrantzitsuena triggerrak izaten dira, birikaztainetan egoten diren triggerrak. Beste egoeretan aldiz, fibrilazio aurikularra orduan eta iraunkorragoa izan, sustratuaren garrantzia gero eta handiagoa izaten da. Honekin erraz uler daiteke, hasierako fasetan birikaztainen isolamenduak emaitza hobeak lortzea. Esaten dugu beti fibrilazio aurikularraren tratamendua bikoitza dela. Alde batetik arritmia tratatzen dugu eta gainera fenomeno trombombolikoak ekiditeko tratamendua ezarri beharko da beharrezkoa denean. Arritmiaren tratamenduan benetan egin behar dena izaten da pazienteren tratamendu integrala edo arrisku faktoren tratamendua ondo egitea, adibidez diabetesa tratatu behar da, tentsio arteriala ondo kontrolatuta izan behar da eta gainpisua edo obesitatea ere kontrolatu beharko litzateke. Eta gero erabaki beharko dugu ia maiztasuna kontrolatu, hau da, fibrilazio aurikularren mantendu, baina bihotz maiztasuna kontrolatuta, edo erritmoaren kontrola, hau da, erritmo sinusala bilatzen saiatuko garen. Fenomeno trombombolikoak ekiditeko, dakizuen bezala, arrisku eskalak erabiltzen ditugu, Charles Bassa da gehien erabiltzen dena. Arrisku hemorragikoa ere kontutan hartu behar da, baina orokorrean fenomeno trombombolikoen tratamendua aho bidezko antikoagulatzaile bidez egiten da. Bai sintronarekin edo bai aho bidezko antikoagulatzaile berriekin. Hauek ezartzea ezinezkoa denean, ezker belarritxoaren itxiera ere plantea daiteke tratamendu gisa. Maitasunaren kontrola edo erritmoarena zein egin paziente bakoitzean, beti ere banamanako erabaki bat izan behar da, eta gainera denboran zehar alda daiteken erabaki izan daiteke. Orokorrean, maiztasunaren kontrola egiteko farmako galdotzaileak erabiltzen ditugu, eta hauek nahikoak ez direnean, taupada markagailu bat eta nodo aurikuloventrikularen ablazioa egin genitzake,
Eta erritmoaren kontrola egiteko aldiz, farmako antiarritmikoak, kateter bidezko ablazioa edo kirurgia dauzkagu. Erritmoaren kontrola nola lortzen denaren arabera, desberdin izango da, eta momentu akutuan arritmiak kentzeko gure tresnak kardiobertsioa izango da, bai elektrikoa edo bai farmakologikoa, eta ostera, luzarorako tratamendu bezala planteatzen da kateter bidezko ablazioa. Kateter bidezko ablazioa, orokorrean, lehen aldiz 1982an egin zen, eta fibrillazio aurikularraren zehazki 1988an. Hemen basurton 2001an hasi ginen fibrillazio aurikularraren ablazioak egiten, eta gaur egun gehien egiten dugun sustratua da. Egia da, hasi ginenetik ona edo hasi zirenetik ona bilakaera izugarria izan duela, gauzak asko aldatu dira, teknologia, material, prozedimendu, energia iturri berriak sortu dira eta sortzen ari dira. Eta teknika bezala aurrerakuntza handia izan da fibrillazio aurikularraren tratamenduan. Izan ere, paziente batzuetan, farmako antiarritmikoak baino eraginkortasun altuagoa duelako. Eta horrela ikusten da, gida klinikoetan gero eta evidentzia handiagoarekin eskaintzen delako. Egia da baita teknika hau bezala paziente guztientzat, ezin dugu teknika orokortu, fibrillazio aurikular eta paziente oso desberdinak daudelako. Orokorrean, nahiko azaletik, baina kontutan hartu beharrekoak, fibrillazio aurikular mota, fibrillazio aurikular horren iraupena eta ezkerreko aurikularen tamaina hartzen ditugu kontutan. Fibrillazio aurikularra iraunkorra bada, denbora luzez badago fibrillazio aurikularra eta ezkerreko aurikularen tamaina orduan eta handiagoa izan, kateter bidezko ablazioaren emaitzak orduan eta okerragoak izango dira. Kontutan hartu beharreko beste zerbait egiten den zentroa da. Egiten den zentroa edo egiten diren zentroan egiten den fibrillazio aurikularraren ablazio kopurua. Eta zer egiten dugu? Hau ere desberdin izaten da fibrillazio motaren arabera, baina orokorrean beti egin behar duguna birikazainen isolamendu elektrikoa lortzea da. Lehen esan dugun bezala, trigger bezala lan egiten dutelako eta gainera fibrillazio aurikularraren mantenurako ere garrantzitsuak direlako. Fibrillazio aurikularraren motaren arabera, paroxistikoa denean, hau da egin beharrekoa, batez ere lehenengo prozedimendua denean, eta horretarako energia iturri desberdinak erabil ditzakegu. Hau irrati frekuentziaz egindako ablazio bat izango litzateke, hemen ikusten dira birikazainak ezkerreko aurikulan, eta puntu bakoitza lesio bat izango litzateke. Puntuz puntu, saiatzen gara birikazainaren isolamendu elektrikoa lortzen. Beste kasu honetan, baloi honek, krioablazio baloi bat izango litzateke, eta irrati frekuentziak beroarekin egiten du lesioa eta krioablazioak hotzarekin. Baloi bat eramaten da birikazain batera arte, hemen temperatura asko jaisten da, eta horrela birikazainaren isolamendu elektrikoa lortzen dugu. Ostera, iraunkorra denean, edo fibrillazio aurikularrak denbora gehiago daramanean, ez dago hain argi zer egin behar den. Birikazainak isolatu behar dira, eta gero zer gehiago, egia esan ez dago argi, ezer gehiago egin behar denik, ez zein ordenatan, ez nola. Baina, gure kasuan, jada denbora daramagu protokolo bat egiten, eta, kasu honetan, fibrillazio aurikularraren mantenuan garrantzitsuak diren guneak erretzen ditugu, bai ezkerreko aurikulan eta bai eskuineko aurikulan. Fibrillazio aurikularra alde batera utzita, komentatu nahi nizuen bigarren atala, elektrodei gabeko taupada markagailuarena da. Lehen aurrerago esan dudan bezala, radikardien tratamendu aukera bakarra taupada markagailu bat ezartzea izaten da, beti ere kausa itzulgarririk ez dagoenean, eta ezagutzen ditugun taupada markagailu klasikoek, sorgailua eta zain barneko elektrodoak dituzte. Eta normalean, arazoak ematen dituztenean, hauek elektrodoekin lotuta egoten dira. Hemen ikus daiteke, sorgailua eta elektrodo bat nola azaleratzen ari den, eta hemen beko irudian elektrodo baten apurketa edo haustura ikus dezakegu. Ostera, elektrodo gabeko taupada markagailuak bihotz barnera eramaten diren gailu bakarrak dira. Oraindik ere nahiko teknika gaztea da, lehena 2010ean ezarri genuen eta gaur egunaino 75 ezarri ditugu. Hau izango litzateke, bi tekniken aldeko desberdintasuna, klasikoa hau izango litzateke, ezkerretara dagoena, sorgailu hemen larruazalaren azpian ezartzen da, eta elektrodoak bihotzeraino eramaten dira. Tamaina ikus daiteke zein desberdina den, eta kasu honetan bihotzaren barruan bakarrik gailu txikia geratuko litzateke sartuta. Normalean, zain femoraletik sartzen dugu, kateter batean montatutako pieza izaten da,
kateterrarekin eskuineko ventrikulura hurbiltzen gara, eta leku egokia denean bertan soltatzen dugula esan genezake. Horrela ikusten da plakan, hau izango litzateke, elektrodorik gabeko taupada markagailua, eta ikusten den bezala, paziente honek beste hainbat elektrodo dauzka, oraindik kentzeko zain dagoena, arazo asko izan dituelako beste elektrodoekin. Gero programatzeko eta aztertzeko modua beste edozein taupada markagailurena bezalakoa izaten da, holako ordenagailuak erabiltzen ditugu, taupada markagailuak programatzeko eta zer egin duten ikusteko, eta bastalde komentatu baita elektrodorik gabeko taupada markagailu guztiak bateragarriak direla erresonantzia magnetikoarekin. Oraindik badauzka hainbat muga, ez dago argi horrelako zenbat taupada markagailu ezar daitezkeen bihotz baten barruan, eta gainera ez dira erabilgarriak kasu guztietarako. Oraindik ere estimulazio mota jakin batzuetan da erabilgarria, eta oraindik ere esan genezake bilakaeran gauzak badaudela hobetzeko. Eta azkenik esan nahiko nuke, elektrofisiologian edo arritmian unitatea lantalde bat garela. Gure urtean daude idazkariak, erizain laguntzaileak, ingenieriak, medikuak, eta nola ez, formazioan edo trebatzen adiren egoilarrak. Eskerrik asko.